Kaixo, bideo honetan erakutsiko dizuet nola irudikatzen diren grafikoki irridura kantitateak, hau da momentu linealak, eta beraien aldaket. Badakit askotan arazoak daskazutela horrekin, eta bero honekin lortzen dugun ondo azaltzea. Ariketa honetan daukagu 5 kilogramoko gorputza, doala eskubirantz abiadura batekin, dela 10 metro segunduko abiaduraz, areaka, bai? Eta gero daukagu beste gorputz bat, 3 kilogramokoa, eta hori doa eskerrerantz 5 metro segunduko abiaduraz. Gero, talka egiten dute, eta talka eta gero, kalkuluak eginak eta guzti hori, ikusten dugu 5 kilogramoko gorputza doala eskerretara 2 metro segunduko abiaduraz, 5 kilogramo, eta 3 kilogramokoa eskubitara doala 15 metro segunduko abiaduraz. Bale, guzti hau ebasteko ikusi dugu abiadura hau positiboa, beste hau negatiboa, aplikatu dugu talkaren egoera, hau da, hartu dugu sistema bezala bi gorputzak, eta orduan aplikatu duguna izan da, bi gorputzak sistema bezala hartuta kanpoko indarrik ez dago, ondorioz, sistemaren igidura kantitatea konstante mantentzen da, hau da, ez da aldatzen, delta P berdin 0, horrek esan nahi du, sistemaren hasierako igidura kantitatea eta sistemaren bukaerako igidura kantitatea berdinak direla. Ikus dezagun, ebatzi ondoren zenbakiak dazkagu. Nola egiten dugu irudikatzeko hau? Berez, izango dugu gorputz honen igidura kantitatea PA izango da, vektorea, eta beste gorputz honen igidura kantitatea PB. Gero, talka ondoren, igidura kantitatea izango da prima, gogoratu, P''A eta P''B vektoreak. Irudikatzen ditugu. Orduan, PA, vektore honen moduloa izango da 5 bidera 50. Orduan, nola egiten dut? Erabakitzen dut zein den nire eskala. Eta, bueno, pues idatziko dizuet hemen. Erabaki dut, karratutxo bat, bai, izango dela 5 kilogramo metro segundu. Zatitxo hori, 5 kilogramo metro segundu. Hemen, gorputz honetan, dauzkat 5 bidera 50, bai? Honen pearen moduloa da 50. Orduan, hemendik, bai, 50 kilogramo metro segundu. Konparatuta nire eskalarekin, behar ditut 10 laukitxo. Hemendik kontatzen ditut 10, eta hau, vektore hau, izango da PA. Eta bere balioa, bere moduloa da 50 kilogramo metro segundu. Peberekin gauza bera egiten dugu, masa bider abiadura 15 kilogramo metro segundo. Eta abiadura areaka doanez, bai, orduan izango da areaka ere bere igidura kantitate vektorea. 15 denez, 3 laukitxo. Hau litzateke gorputz honen igidura kantitatea, hasieran, eta hau, vektore hau, gorputz honen igidura kantitatea hasieran. Sistemaren dana hartuta, hau da, sistemaren igidura kantitatea ze izango da, bi vektore hauen batuketa. Eta horretarako gogoratu behar duzue, matematikan nola egiten diren vektoreen batuketa, bai? Egingo dugu sistemaren igidura kantitatea, P0 deitzen diogu hor, izango da PA gehi PB vektorea. Nola egiten dugu batuketa grafikoki? Pues hartzen dugu A vektorea, eta batuketa grafikoki egiteko jartzen dugu vektore bat. Eta gero, honen bukaeran jartzen da bestearen hasiera. Hau da, hemen jarriko genuke, hau,
Eta vektore hau izango balitz areaka, pues egingo genuke areaka. Bai? Punta hau da, E punta. Baina zer gertatzen da, vektore hau dela horrelakoa. Orduan, jartzen dut dagoen bezala. Hori hartzen dut. Ba, 3, bai? Orduan egingo nuke, 2, 3. Honeaka. Beraz, zein ditzateke sistemaren hasierako higidura kantitatea? Pues vektore bat hasten dela hemen, eta bukatzen dela bigarrenaren punta dagoen lekuan. Hau litzateke P0. Vale? P0 sistemarena. Orain, talka eta gero daukagu beste egoera bat. Eta beste egoera horretan daukaguna da gorputz hau doala eskerretara, horrela, vale? Doa eskerretara 2 metro segunduko abiaduraz. Beraz, gorputz honen higidura kantitatea izango da 2 bider bere masa dela 5 kilogramo, 10. Eta gure eskala hau denez, orduan 10 izango da, gogoratu areaka doala, eta orduan higidura kantitateak jarraitzen dio. Bai? Hau izango da. Eta beste gorputza doa eskuinerantz 15 metro segunduko abiaduraz. Beraz, bere vektorea, higidura kantitate vektorea ere joango da areaka. Zenba balio du? Egiten dugu 15 bider 3 kilogramo dela bere masa, eta honek ematen digu 50. Ados? 50 zenbat aldiz zatitxo hau izango da? 9. Orduan, egingo nuke hemendik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta hau da P'B. Eta txiki hau da P'A. Vale? Hau da, gorputz honen higidura kantitate vektorea, eta beste hau da, bigarren gorputzaren higidura kantitate vektorea. Orain lehen bezala, hartu dugu sistema bezala bi gorputzak. Ba, orain baita, hartuko dugu. Vale? Hala bada, daukaguna da, egingo dut hemen, berdina, P', izango da vektorea P'A gehi P'B vektorea. Batuketa nola egiten dugu? Berdina. P vektore bat jartzen dugu lehendabizikoa, eta gero honen bukaeran jartzen dugu bestearen hasiera. Vale? Orduan, hemen daukagu P'A areaka doa, vale? Horrela. Eta bi dauzka. Pues, jartzen dugu adibidez hemen. Vale? Hau da P', P'A barkatu. Eta orain, jarri behar dut, bera bukatzen duen puntuan, bestearen hasiera. Orduan, egingo nuke hemen, eta kontatu behar dut areaka zenbat, 9. 2, 4, 6, 8. Eta vektore batuketa zein da, lehenengoaren hasieratikan hasten dena, eta bukatzen duena, bigarrenaren edo azkenaren bukaeran ertzean. Bai? Hau litzateke P edo, bai? Karo, fijatzen baldin bazarete ja grafikoki ikusten dugu berdina dela. Kontatu ditzakegu laukitxo hauek eta jakin zein den sistemaren hasierako higidura kantitatea dela, 2, 4, 6, 7. 7 kuadrito bider 5 kilogramo metro segundu, 7 bider 5, 35 kilogramo metro segundu. Hau da moduloa, bale? Hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ere, 7 bider 5, 35 kilogramo metro segundu. Hau da, sistemaren higidura kantitatea kontserbatu egiten da. Hau da, PA gehi PB egiten degunean, lortzen deguna da sistemaren hasierako higidura kantitatea. Eta egiaztatu dugu grafikoki ere, berdin sistemaren bukaerako higidura kantitatea dela.
Vale? Orain, egin dezakegu ikustea gorputz bakoitza, orain sistema bezala ja ez dugu ikusten, eta analizatzen dugu gorputz bati ze gertatu zaion. Vale? Orduan, ikus dezakegu edo kalkulatu dezakegu gorputz honen higidura kantitatea zenbatean aldatu den. Hori da beste ariketa batzuetan eskatzen dena, baina egingo dizuet hemen ere bai. Vale? Orduan, horretarako hartzen dugu agorputza, bai? Eta aldaketa ze izango da ba. P'(A) ken PA. Hori da delta PA. Kontuz, orain, importantea, onaino egin dut sistema bezala bi gorputzak hartuta. Sistemaren, azpimarratzen dut, sistemaren egidura kantitatea konstante mantentzen dela. Baina gorputz bakoitzarena ez da konstante mantentzen. Ados? Gorputz baten egidura kantitatea talka batean ez da konstante mantentzen. Sistemarena berriz bai. Ados? Orain ikusiko dugu gorputz batena. Adibidez, A gorputza. Orduan, izango da bukaerakoa ken hasierakoa. Hori izango da higidura kantitate aldaketa A gorputzean. Orduan, ados egongo zareten erekin, P'(A) ken PA dela berdina, P'(A), hemen mate gogoratu, gehi minus PA. Bale, minus PA vektorea, zein litzateke, hau PA baldin bada, minus PA vektorea, hau baldin bada PA, bale? Minus PA, ze izango da, berdina, baina kontrako noranzkoan, horrela, ados? Orduan, egiten dut orain P'(A), ze vektore da, hemen txiki hau, bilaukitxo. Bale, a ber, ikusten da. Orduan, hemen egingo dut. P'(A) zein da? Bilaukitxo ezkerretara. Eta minus PA zein izango da? 10 laukitxo bestaldera, bai? Orduan, minus PA hemen jarriko dizuet ikusteko. Hau da minus PA, bale? Honen alderantzizkoa. Orduan, batuketa egiteko zer egin behar dut? Egin behar dut P'(A) gehi minus PA. Eta hori gehiketa denez hartzen dut bigarren vektorea eta honen bukaeran gehitzen dut. Hau litzateke P'(A) eta hau minus PA vektorea. Eta zenbatean aldatu da gorputz A gorputzaren egidura kantitatea? Pues, hau da, vektore hau da delta PA vektorea. Honetan aldatu da, bale? Hau da, gorputzaren egidura kantitatea bai aldatu dela, zenbatean kantitate honetan, bai? Baina, gogoratu, sistemarena konstante mantentzen dela. Bale? Egin genezake gauza bera bigarren gorputzarekin. Venga, egin dezago. Orduan, B gorputzarena berdina izango da. Izango da P'(B) ken PB berdin delta PB. Eta orain egiten dugu lehen egin duguna. Kenketak egiten horrela zuzenean ez dakigunez, egiten duguna da batu P'(beri honi gehitzen diogu honen kontrakoa. Hau da, hau baldin bada PB hasieran, bai? Honen kontrakoa minus PB zein da vektorea. Bale? Orduan, gehi minus PB vektorea. Grafikoki egingo dugu. P'(B) zein da? P'(B) da vektore hau, ja, gogoratu zirela 9 laukitxo eskubita. Orduan, hartzen dugu adibidez hemen, bai? Orduan, 9 laukitxo eskubitara, hau litzateke P'(B) gehi minus PB. Minus PB izango dira 3 laukitxo, baina eskubitara.
Orduan, hemen jarriko dut PB hiru laukitxo eskubitara. B gorputzaren higidura kantitatea aldatu da kantitate honetan. Hau litzateke delta PB vektorea. Eta fijatu zaitezte aldaketak berdinak direnez gorputz bakoitzean, sistemarena dela bien batuketa aldaketarik ez dago. Bai? Eta horregaitik, sistemaren higidura kantitatea konstante mantentzen da. Ados? Eta hau da dana,